Kaixo, gaur ikusiko duguna da baita ere nola erabiltzen diran funtzioak kontsultetan LibreOffice basen programa. Eta oso modu simplen ikusiko dugu. Irikuko dugu aurreko batean erabili dugun beste datu base bat, autoen ingurukoa, eta ikusiko dugu ze logika erabiltzen duen funtzioen aplikatze horrek. Nik nabalin badet jakin, ikusiko dugu lehenbizi hongoa kontsulta bat egitea, eta horretik ikusi genuen nola autoetan, dauzkagun zenbait ezaugarri, kotxen modeloak, matrikulak, markak, kolorea agertzegun, da baita ere potentzia agertzegu, eta potentzia da zenbaki bat, eta zenbaki batekin egin daitezke, aplikatu daitezke zenbait funtzio zenbakietan. Kalkulatu dezakegu zein dan potentzia media zein dan, ate dezakegu zein dan baita ere, ez dakit, zenbat kotxe dauden horrelakoak, edo potentzia marka bakoitzeko zenbat izango litzateke media. Ez dakit, horrelako funtzioak aplikatu daitezke, zenbakikin izango liratekenak, eta beste batzuk ez diarak zenbakikin ere, bai. Ados, ikusiko dugu nola kontsultetara joaten ganean, kontsultak, sartzen dugu diseinu ikuspegin, eta etatzen dugu autoa. Autoa taularekin nahiko izango. Auto baten markaren arabera ite baldin baditugu ikusi kotxiak, ikusten dugu dazkagula bat, bi, hiru Citroen, Volkswagenak, ez dakik duzen badazkagun guztira. Uste denetatik hiru daudela, baina hori konprobatuko dugu. Esate baldin badugu, markaren arabera ite baldin baditugula bildu, hau da, marka berdineko guztiak hartu eta hoiek kontatu. Eta hori marka bakoitzarekin egingo du. Marka berdinekoak elkartu egiten ditu eta elkartzen duen bakoitzeko egiten duena da kontatu. Sekretzen dugu hau, agertzegu Citroenak daudela 3, Volkswagenak 3, Toyotak 3, Opelak 3 eta Renaultak ere 3. Ateratzeko dugu baita ere beste funtzio, beste elementuak gaituzeko, potentzia, marka bakoitzeko potentzia media zein dan, adibidez. Zergu, aberaje, izateke media edo promedio edo bataz bestekoa, eta agertzen da hauek diala, bataz bestekoak. Konporatuko dugu momentu baten, Opelak daude 3. 3 Opel, Opelak, Toak, 3 Opel daude, Opel bat hemen, 55 daukana, beste batek 100 dauka, eta besteak 48. 148, zentzu handia dauka, 70 zerbait agertzen da, ikusi dugu hemen, 78, oso orduan ondo dagoela, ziur daude. Ordu markaren arabera nabalin badegu atera badatu bat. Espaldin badegu nahi, markaren arabera, baizik eta bakarrekan egon badegu guztia kontutan hartuta zein dan potentzia media, ezingo deguna da ez erakutsi ez hau eta ez ere hau. Ez dugu ez elkartuko, ez kontatuko, bakarrekan ateran niko dugu abera. Eta ikusten da 109 dela guztizko bataz besteko. Orduan, azkenean egin daitezke elkarketak errepikatzen dan parametro baten arabera, eta gero parametro hori betetzen duten elementu guztiekin egin daiteke edo kontatu, edo promedioa kalkulatu, edo beste zenbait funtzio. Zein jakin zein dan maksimoa, jakin zein dan minimoa, horietan guztietan aplikatuko genuke leheno bezala. Kentzen dut hau, potentzia ezabatu, eta ez potentzia justo da nahi deguna. Ezabatu, gehituko dugu potentzia, eta esango diogu honekin elkartzeko, eta esango diogu nahi degula maksimoa jakin marka bakoitzian. Citroenekoan, 220 gehienekoa, Volkswagen 150, Toyotekoan, denak esaten dizkigu, eta Opelekoa lehen bagenekin hori xezala. Zezan 58, 48 eta 100 da hundiena.
Ikusten duzu azkenean dela, irizpide bat betetzen dutenen artean, horiek bilitekeu, eta gero, elementu horiekin guztikin egiten duguna da, funtzio bat aplikatu. Funtzio erraixa, bai? Maksimo, minimoa, kontatu, batu, bale? Orduan, horiekin nahiko izango genuke, eta horixe da guk erabili beharko genukena, hau guztia pixka bat menperatzeko, bale? Ez dugu gehiago sakondu, ez dugu gehiago eskatuko, ez dugu gehiago ikusiko gelan, bale? Hemen aukerak beti bezala, zuen eskura daude, gehiago salseatu, ikusi, ikasi nahi balin baduzue. Beraz, honekin bukatuko genuke. Gero arte.